datorren ustailaren batean, ladun batean, urte beteko ditu mozalean. Hiri segurtasunerako 4/2015 lege organikoa indartu zenetik bi urte pasadira. Hiri segurtasunerako lege berri horrekin batera, zigor kode berriaren martxan jarri zuen. Lehendik Estatu Espainolan indarrean zegoen errepresiorako lege zabala indartu eta osatu. Mozalea eta zigor kode berria, Estatu Espainolean inoiz izan den alderdi politiko guztienaren PP-ek zuzenean gobernutik inposatutako zerbitzu publikoen privatizazioa eta bosketa sozialek eragindako protesta soziale erraldoia eratzea izan dute helburu. Lege honek euskal jendarteko eskubide zibil, politiko eta ekonomikoak bortxatzen ditu. Gauzak horrela, jendarte mugimendu eragileek, hemen gaude guztiok, kalera irtetea erabaki genuen. Sortzen ari zen egoera salatzeko eta gutxiengo uste batek gehiengoari inposatzen zizkion neurri ekonomikoak, politikoak eta instituzionalak salatzeko. Izan ere, neurri horiek sektore herritarren langileriaren aurkakoak eta bankari eta elite ekonomikoaren aldekoak dira.